Horrela azaltzen dira karbonoa, nitrogenoa, oxigenoa eta urrenez urreneko uzkurtzen ondorioz neona, magnesioa, silizioa eta azkenik burdina. Elementu hori minbizia bezala pilatzen da. Ariketa izarra bere pisuari berari eusteko energia iturririk gabe geratu arte. Une horretan, behera jotzen du eta leherketa izugarria gertatzen da. Supernova baten estandara. Supernova batean askatzen den energia kopurua, askira makina bat tona, urre, berun, uranio eta burdina baino astunagoak diren beste elementu sintetizatzeko. Horrela, taula periodikoa elementu berri hauez aberastea.